Kaixo, bideo honetan estatistika landuko gu. Horretarako ebatziko gu hemen dagoen problema. Dado bat, 25 aldiz bota dugu eta honako banaketa estatistika hau lortu dugu. Bueno, 25 emaitza. Egin ezazu banaketa estatistiko honi dagokion maiztasun taula osoa eta gero grafikoa barra diagrama bat egin. Datuak eta maiztasun absolutuakin. Bueno, zelan egin. Hemen dauzkat irekita ikuspegi grafikoa, algebra leioa eta kalkulo horriaren leioa. Lehenago, datu hauek zutae batean, kalkulo horrian, sartu egin ditut, lehenago. Eta horren ondoan egingo dugu maiztasun taula. Behar dugu maiztasun absolutuak, baina guk ez dugu kalkulatuko eskuz, ia zenbatzen hemen bat zenbat aldiz agertzen den eta bar. Baizik eta GeoGebra programarekin. Hemen datu hauek nahi dugu zerrenda bat izan, beraz sortu zerrenda agertuko da hemen algebra leioan. Eta zerrenda honen maiztasuna kalkulatu nahi dugun, eta horretarako badago komando bat. Maiztasun, bueno, agertzen zait, datu gordinen zerrenda. Eta hemen barrua, ba, zerrenda bat, erablikot. Eta hemen agertzen da beste zerrenda bat, non emaitza bakoitzean zenbat aldiz agertzen den. Eta datu hauek, da hemen, maiztasun absolutua kokatzeko. Hasiko gara ja taula betetzen. Datuak batetik zeira, banan-banan sardezakegu edo, banan-banan doazenez, ba, erabiltzakegu kalkulo horriarena. Berdin, hau, gehi bat. Enter, eta orain kopiatu formula. Errestan eraman, eta ja agertzen zaizkigu emaitza guztiak. Hemen bai maiztasun absolutua eskuz guk sartu behar dugu, begiratzen hemen zerrenda bien. 4, 5, 6 eta 5. Eta hemen kalkulatuko gu batura. Berdin, batu funtzioarekin. Kortxeten artean ze batu, kasunetan emetik bi puntu ona, edo dena aukeratu. Eta noski, 25 emon behar da. Hemen, kalkulatzeko maiztasun erlatiboa, badakigu egin behar dugula. Berdin, formula batekin. Maiztasun bakoitza, zati, dato, kopurua. Kasunetan, 25. Eta kopiatzen dugu formula. Eta hemen egiaztatzen dugu batura batela. Emetik bi puntu onaino. Enter. Bat. Eta orain kalkulatuko gu maiztasun metatua. Lehenengoa izan behar da lehenengo maiztasuna, 4. Bigarrena jaten gara gehitzen. Aurrekoa gehi hemengoa. Eta formula kopiatuz, gurutzea agertu errestan eraman. Eta azkenik, maiztasun metatua erlatiboa, erlatiboa denez, ba, berdin, maiztasun metatua zati datu kopurua eta kopiatu formula. Bueno, pues horrela berehala osatzen dugu maiztasun taula. Nahi izan ez gero hemen kolorez eta bordeak ertzak jar ditzakegu politagoa jartzeko. Zer egin dezakegu taula honekin? Bueno, batetik kopia dezakegu hori guztia. Eskumako botoiarekin sortu taula sortzeko eta bait, taula hori agertzen zaigu hemen ikuspegi grafikoan. Ez da ikusten, bueno, hori da problema. A ber, barkatu, honekin, mugitu, bestela ezin dute mugitu. Eta agar daiteke be, hemen,
barra diagrama. Aurreko bideo batean ikasi genuen emetik, komando batetik, abiatuta, eta oraingoan ikasikogu tresna berezi batekin eta politagoa geratzen da grafikoa. Horretarako aukeratzen du, bueno, hemen esaten da egiteko datuak eta maiztasun absolutekin erabiliz. Beraz, lehenago datuak aukeratu, eta behitu ja agartzen zaigu hau, erabilikogu aldagai bakarreko analizia, behitu hemen beste aukera daude. Ja, zuzenean agertzen dira datu hauek, eta behar dugu be, beste zutabe hau kokatzea. Horretarako hemen aukerak, datuak maiztasunekin, eta aukeratu. Hori guztia aukeratu, esku gainean klik egin, eta ja, zuzenean kokatzen dira datu hauek. Zer egin honekin? Bueno, pues egin gogu analizatu. Berez, agertzen zaigu barra diagrama eta parametro estatistikoak. Hemen barra diagramaren diagramas aparte beste motako grafikoak agertzen zaizkigu. Bueno, zer egin dezakegu hemen dagoenarekin? Pues grafiko hau interesatzen zaigu eta badeko aukera, kopiatzeko aukera, bai grafikoetara, arbelera edo irudi moduan txertatzeko gero testu dokumentu batean. Orain grafikoetara eramangot eta bueno, pues hori orain ja algebra leioa ez dut erabiliko eta hemen ja mugitukote gauzak, bai? Hobeto ikusteko. Testua ez, nahi dut ardatzak, adibidez, hori onantza. Grafikoaren amogitu pizkat. Eraman gotori honantza. Ia testu osoa ikusten den. Hemen, ba, pizka zoomarekin, bai? Ja, dena ikusten da. Eta, bo, nahi izan ez gero, ba, hemen beste bideo batean ikusi genuen moduan, ardatzak bakarrik nolasko positiboa agertzeko, bas, bueno, hobeto geratzen dela. Bueno, pues un año izan da problema estatistika problema bat ebastearena.